Ni endika nahi naz, Arrasatearra, 36 urte ditut, goiere gara italdean nabil, eta bueno, azkeneko 2 urtea maratoian prestatzen ari naz, eta horretan finkatzen nabil. Valentziako maratoitik hasiko naiz. Abendu hasieran, abenduak 3, 2 ordu eta 3 minutu eta 11 segundo. Pozik etorri zinean? Bai, oso posi. Metara saltzerakoan sentazioa esan izan nintzen gatu posik, zati nakon buruan 2:23 geiztia, eta lehenko gorreak zinua esan, jode, ze pena. Baina, bueno, gero hortik 1 metrotara ja bai izan nintzen kostiente de que azkenean oso ondo inauen maratoia eta objektibua kumpliruta. Esaten dago, Valentziako maratoia dela aproposena denboraketa hobetzeko, ez? Desnibela apenas dakolako gola da. Bai, desnibela ez dako sebez, eta gero azkenean gure ritmora soiez neskak eritekuekin inguruan. Orduan, bueno, ondo bakotzu preparauta, azkenean ritmora jutia erreza da. Azkenean eure daukie riepere bat, neskariteak euren atzian jarri eta horrera. Bestuta joatiak laguntzen da orduan. Asko, bai, azkenean 30 jende dakotzu inguruan, orduen aproposa da. Ze izan zure erritmua? Buruan markautako erritmua? Ni 2:25-etik 2:23 inguruan. Eta kilometrua? Kilometrua, urteten zen 3:24 hor inguruan. Entrenariak esate zuzten 3:23, eta orduen urtegaten 3:24, oza, klaba hori nauen, denbora zuan. Bai, asmua zen, nire gertuko jendia esaten nintzen, 2:24, 2:22 hor inguruan. 2:25, ni banekizen itxeman naben 2:25, oso ondo banekizen nengoela, orduen 2:25 itxeman naben, niretako horrekin nintzen geratu behar gustora. Baina ez da samurra izango erritmo hori mantentzia 42 kilometrotan? Ez da samurra. Egia da, lehengoko erdi maratoian, lehengoko 20 kilometruak zu oso horretzen duzu. Baina gero azteniz minak, kuadrizesa mina, gemeloa mina, ni asko bukaran lumbaretan akuinaben min kristona, azkeneko 4 kilometruak. Nahi nauen pixkate apretau, baina ezin nauen ez duztan nizten, baina bueno, oso posigatu nintzen. Pentsatzen dut peligrosuena hasiko izango dela, aztenanean buruko mina. Hau da, psikologikoki, mina aztenania. Bai, psikologikamente mina aztenakoan, azkenean nire ikusten nagoen erritmua ez nagoela geizten, orduen, gero mentalmente laguntzen dau. Laguntzen dau. Eta azkenean laguntzen dau bebai, hainbeste denbora egon entrenetan honetako, indarra hori atera itxosu bukaeran. Azteza jendean agoratzen, orduen indarra horrek atera itxosu. Eta hau dana dator, lehenengo maratoia inzeben 2022ko abenduan. Gipuzkoako txapeldun izan zinean orduan, 2:28-2:16. Bilakeria urtebetekua importante izan da, ez? Bai. Klaro, honen atzean da lan handixa. Bai. Honen atzean, lehen urtein nagoen maratoia, eta gero maratoia bukatu ostian, nire entrenadoriak esan uztan distantzia motzak itxeko, gero horrek distantzia motzan azkarra bihurtzen manaz, gero maratoirako begira, velocidade hori irabazikotela, orduen, bueno, ikusi da irabazin dutela. Baina bai, azkenean preparazioa luzia izan da. Ez da izan lau hilabeteko preparazio bat, maratoia más o menos lau hilabete izaten da, baina bai izan da isa urte oso bat. Valentziako maratoira begira. Maratoian emozionalki gauza berriak bizi izan ditut, irakurri dotzut. Berresten duzu? Bai, ni maratoian negar egin dut. Beste behobian egin negar, beste karretan ez dut egin negarrik. Eta maratoian bai. Maratoia berezia da. Bai, sentimentalmente beste gauza bada. Bai.
betete zaitu ordua. Bai. Horratik erabaki dozu momentuz hortela dedikatzia? Bueno, a ver, gero bai desgaste askoako. Bale. Orden, printzipioz urtean behin edo maratoi bat itxia, bai. Azkenean gero kosto etxen da rekuperatzia, baina, bueno, da distantzia bat oso ondo ikusten zera. Osa, indo karrera mordua, eta igual maratoian distantzia horretan oso ondo ikusten az. Pasau da jabet eta erdi, Valentziakotik, baina dinosu ondiokan, euneko eunian be etzauzela. Ez, eta igual 80an besta. Bai, ondiokan fizikamente igual rekuperado, baina mentalmente ondiokan ez do rekuperau ritmo askarretara entrenatzeko berriro. Pixkanaka manabir hartzen, baina bai. Eta merezi dau, maratoi batein eta gero hainbeste kostatia berriro hueltia mutia? Bai, merezi dau. Merezi dau, a ber, igual txartutzen bazu, maratoia ba igual ez dut merezi. Baina, bueno, ni bi maratoietan urteja, orden geratena zapore onarekin, nire ustez bai, merezi dau. Eta zein izango da hurrengua? Hurrengua, ez dakit. Maratoi bat izango da? Bai, objetibo igual, bai. Ez dakit Donostira jun berriro be, o igual Sevillara, baina, bueno, ez dakit zein moten, hurrengoan. Bueno, ez da aukera txarrak, Sevillako ez da aukera txarra. Bai, Sevillako ez da aukera txarra. Oin da, otzaian da Sevillakua, esango zen datorren urterako begira, 2025erako, baina ez dakit, ondiokan ez dakit. Eta bitxoin bitartean, rekuperoko dituzu distantzia motzagoko karrerak, ez dakit maratoi erdixa, 10 kilometrokoak, ze horri ikusi zaitugu beti, derrepente maratoira salto goitia erabaki duzun arte? Bai, oin helburua dakot asko diazpeitiak ordi maratoia, hori da matxuako 23, eta bueno, hori da oin hartu horten helburua, aber zen moduz itxegoten. Eta bai, 10ko karrerak eta ingo bai. 10 behobia egin zinuzen, azkena pandemia horretik 2019an, orduan akorrien naiz, metan berbain geben eta gero ostian bebai, bat 06:16, badakila behobia gehiago ez dituzula egin, baina rekuerdo hona dakotzu karrera honekin. Bai. Gainera uste dute aurten seguramente ingotara korrika. Azkenean jende asko doie ezaguna, dakoie pina bat eta beti esatu zen, jode, bat hori urte baten eta tal, eta bueno, nire handria izan dutzat, uste dut aurten... Uste dut egatzen dela. Bai, baina jakinda zemuz nauen, uste dut aurrera paso bat eman dutela, bueno, gustoko gaten behobia bat, maratoia preparauten moduan, behobia bat preparatu goran. Gustoko gaten. Horrek esan gura dau, oin batu goten denbora hau, ez da errez, baina seguramente hori okiko dozu jomuga. Bai, hori izango zen objetibua hori mejoratzia, hori bai. Bai, printzipioz bai, gero azkenean niri behobiako goizia jate torten ondo. Ni hotzakin hobeto. Danetik inaldau, así que hori badakitzu. Baina, bueno. Eta adibidez hemen inguruan ditugu bestela azterketa batzu badakit atxitxika krosa behoso guztoko dozula. Bai. Bueno, hori behobia horretik izaten da, horrekan preparaziorako moduan behizan leike, edo? Bai, azkenean, karo, bergaran bizita bai, bueno, hori lasterketa espeziala niretako, bai. Hori behobiako begira, bai, lasterketa hona da. Azkenean ikusteko zen busatzen, Donostiko 15 kilometroa bai, lasterketa hona da. Bai. Valentzian egon zara, Sevillakoa dakotzu begiz jota, kaso 2025erako, Donostian egon zara, Gipuzkoako txapeldun. Egongo da maratoi bat, hola, ez dakit, New Yorkekoa, edo Londresekoa, edo Berlinekoa. Egun ematen gurako zeke posible bada, kaso? Hombre, poritzena niztu Nueva York izango dara. Baina Nueva York, azkenean Nueva Yorkera gasto asko da, me imagino, orden igual asekible hau Berlinekua. Berlinekua, hori da munduko maratoik azkarrena. Orden hori fama dako. Poritxau Nueva Yorkekua. Asekible hau Berlinekua.
Juteko. Maratoi dana dako, berrogeta 2 kilometro, 185 metro, hori hola da. Baina maratoi danak ez dira igualak, danak berdin preparatzen dira. Berdin prepara, me imagino ez. Osea, berdina ez dara izango. Bakit Nova Yorken desnibela dagoela, berdine da dana laua, baina, bueno, imagino preparazioa entzerako izango da. Bai. Zema denpora, bihar da, adibidez, 2025ko Sevillako maratoia preparatzeko 100%, noiz hasi beharko zinake? Lau hilabete lehena. Nire entrenariak esate usta amaixei aste. Lau hilabete. Ni Valentziarako hasi nintzen ustaia erdialdian. Eta maratoia zen abenduak 3, bai. Eta udana zela kudeatzen da familixiakin, lanakin. Lanakin ondo. Gauzia Valentziakin, Valentzian abenduan izan da. Eta zu ja ustaian hasita preparazioa, orduen hori suposatzen dauz, zu oporretara joan bizarela. Entrenatzera. Bai. Osa, disfrutatzera bai, baina entrenatzera bai. Orduen begiratu biozu oporretako lekua, nunan lan korrikain, osa, ni ezin asko oin moduan Tailandiara. Azkenean, azten bau maratoia objektiboa itxeko abenduan o azaruan, azkenean ni Tailandiara ezin asko oporretan zati korrikain biot. Orduan eskerrak etxeko horri. Bai, hori da. Eskerrik asko, Endika. Bai, eskerrik asko.